Ander Altuna, baketaldeko kirol zuzendari berria, proiektu berria zuretzat eta ambizio sortu dezuna, ez? Bai, egia esan gogo askokin. Jabik aukera hau eskaini zian taldea emateko eta egia esan barronka berri bat, ez? Selekzione hona izazkenen federazioan urte batzuk eta bueno, beti lan mota desberdina da. Txirrindulari batzukin, txapelketa jun, ez dakazu beraiekin kontaktu hori egunerokotasunekoa eta bueno, beti zailagoa da. Orduan, talde baten barrun egotea eta beraiekin lanean egotea egunerokotasunen, egia esan erronka berri bat eta oso motibatuta urte hontako. Talde nahiko berritua, jende gazte asko, euskaldun asko, zeintzuk dira eta baketaldearen helburuak aurtengo denboraldiako? Bai, egia esan, saiatu naiz taldean sartudan jende berrian ere konfiantzako jendea izaten, urteak daramatzat beraiekin lanean eta konfiantza asko beraien egia esan. Ikusiko dugu, ezta? Adin desberdinetako jendea dakau, batzuk erronka batzuk eukitzea dazkate, besteak beste batzuk, guria beti talde esanguratsu bat izatea pelotoian barrun eta lasterketen lehian egotea hasieratik. Alex Diaz, baketaldeko txirrindularia, 2022 denboraldi honetan hasten, dagoeneko esor bazken pixkat hasi ezu, zer moduzko denboraldia planteatzen duzu? Nik uste talde oso naukeula, bi konzentrazioen ditugu eta gure arteko giroa oso da. Eta espero dugu giro hori gero errepiden erakustea, ez? Zu zer muz ikusten duzu zure denboraldia, ze ambiziokin? Nik uste pretemporada ona indetela eta bertzen muz ateatzean gauzak. Lehenengo karreatan ikusiko dugu pixkat nola garen eta nola aldeun bidea hau temporada. Hirugarren urtea izan da, aurra poso bat emateko garaia da? Bai, espero aietz. Zer muz irtetzen den denboraldia eta aurra pausoa tematea espero. Hendik Abalza, baketaldeko txirrindularia, aurten denboraldi berria eta talde berria zuretzate bai. Zer moduz planteatzen ari zara aurtengo denboraldia bakerekin, talde berria, iaz erakutsi zenun irabazteko bai zinala, imaginatzet aurten helburu berdinakin irabaztea, ez? Helburua aurrera pauso bat ematea da. Alba da beste lasterketa bat irabaztea, baina taldearekin oso pozik nago, oso onak dira guztiak. Eta denboraldia hori, kalmazkorekin planteatu dut. Iaz erakutsita agian presio gehiegi, lehenengo lasterketa guetan ikusteko noaino izaitezken aurtengo denboraldian, ez? Baina hori, kalmazkorekin planteatzen ari naiz denboraldia eta oraindik forma ona hartzeko asko geratzen da eta hori, oso tranquil nago. Zer helburu pertsonal dituzu? Zenbait lasterketa daukat buruan, baina ez daukat bat ere garbi. Eskerrik asko. Zuri.